Eskerrik asko. Bueno, ba, ni aitorpen bat egitean ator, bai? Maskuri motz naiz. Eta betetanago... Hau da, pixaura nire pentsamendutik aldendu nahi edo aldendu behar dudan bakoitzean, pipi, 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 alarma behiga, pizten zait. Bueno, pizten zait. Eta jada, ez dago atzera hultarik, eh? Zueko katzeko. 45, 50 minutu baino gehiago leku itxi batean egotea. Eta komunera juteko aukerarik ez izatea, egin diezadek zuen torturarik latzena da nietzat. Eta, klaro, gaina leku hortan jendea baldin badago eta disimulatu behar badet, oh, hemen ez dela ezer gertatzen, ba, orduan okerrago. Bai, badakit, esango diazue, ala, Álvaro, exagerau, 45 minutu hori, hori psikologikoa da, hori dena, psikologia, psikologia, ba, bai, psikologikoa da, bai, baina ez da psikologia. Hemen barruan gertatzen zaidana da psikologia neuronala. Adibidez, Donostitik Bilborako autobusa. Denok esautzen dugu, ez da? Oje, ondo. Bale. Ordu 10 minutuko ibilbidea, gogoratu, segurtasun denboraz kanpo, normalean jendez gainezka, eta komunarik ez duen leku itxi bat. Triple combo. Beste entzat, tramite hutsa, bai? Baina maskuri motz bat entzat hori da sinonimo de sudor frio konstante. Imaginazazue, autobus horretara igo baino lehen, nik ez dut kanpokaldean autobuses pesa irakurtzen. Ez, nik autobuses pisa irakurtzen dut. Eta, klaro, psikologia azten da, ez? Aber, Álvaro, Bilbora, zoazela Bilbora, emetxe bertan dagola, Bilbora, ez zoazela Kadizera, ei, que pasa pisa, esatea? Bueno, kasu honetan egitea, ez? Bakeba, Durangoko peajea pasa ondoren, gutxienez, hiru bidai ezberdinetan, txoferren ondoan nengoen jada, mesedez, autobusa kuneta hortan bertan gelditzeko erregutuz. Zistitiz neukala esanez edo aurdun nengola, ez dakit. Gero, lanean ere, ba, bueno, estena tokira atera horretik egiten dudan azkeneko gauza, betidanik, Porsiak asoko pisa botatzea, bale? Bueno, normalean, kamerinoen eta estenatokien artean, bueno, kamerinoa eta estenatoki interkomunikatuta daude, ezta? Bale, ala bada, arazorik gabe. Baina, batzutan ez. Eta, klaro, behin zerbait gertatu zitzaidan, larratxoko kulturetxean egizu zen ere. Bale, egun hartan, estenatoki eta kamerinoen artean publikoa eseriko zen. Bueno, fucking publikoa eseriko zen. Eta guk 25 minutu amaiezin itxaron behar genuen, hola, banbalinetan izkutautak. Eta, klaro, gainen estreinaldia zen, beraz, gertatu beharrekoa gertatu zen. Ai, dios, eske ez deta aguantau, ez deta aguantauko, lehertu egingo naiz. Baina, bueno, zorionez, ba, justo estenatoki atzean, emergentziko ate bat ikusi nun, zute eskailerakoa. Ole, ba, hau da nire aukera. Ara, junkorrika, atera, atera, eta hasi, ezta? Bale, dena perfecto zijoan, baina, bat batean, haize kolpe bat edo, eta pum, atea itxita. Ostras, kau, hemen kanpotik irekitzeko ez dago manilaik, eta bi minutu falta diazteko. Normala denez, ero baten moduan, hasi nintzen, ate joka, histeriko, ez? Bueno, histeriko ez, pisteriko. Bueno, ba, ia esperantza galduta neukanean, zorionez, eskerrak, justo zuzendariak, barrutik atea irekitzula. Alvaro, baina, bi minutu falta diazteko, bueno, hasiko geha, ja? Zertan, zabiltzamen? Bueno, gero, azalduko izut, baina, zute bat itzaltzen nengon. Bueno, bestalde. Egoain ja, fucking publiko moduan, antzerki obra bat ikustean noan bakoitzean, ba, bueno, entzuten da, ez? Gogoratu, behin ikuskizuna hasita, ezin da aretotik irten, Álvaro... Ja, klaro. Momentu batean, maskuritxikik ateatzea eskatuz geho, enau geldituko batean ez darkona dakere. Dena den, bueno, terapia perfektuarekin topo gindet, ezta?
besteei ere implikatzea. Hau da, ni gaina, bueno, antzerki klaseak ematen ditut, eta, bueno, ba, asko gustatzen zait, ariketa hau proposatzea. Bueno, nik emozio do sentsazio bat esaten dut, eta zerotik amarreraino zenbatzen hasten naiz. Ikasleek bitartean emozio hori azalaratu behar dute, edo zein eratan, baina zenbakiaren arabera intentsitatea areagotuz. Adibidez, beldurra, beldurrik ez, bueno, zeroan, beldurrik ez. Amarrean, el grito de mucho. Vale, oraino ulertuta, ezta? Vale, ba, proposatzen didan azkenekoa beti pisagura da. Eta zergatik azkenekoa. Ba, badakidalako, frogatua dakadalako, behin amarrera iristean, klase erdia komunea juteko eskatuko didala. Eta gau, nik noski, bai, bai, jun, problemarik ez. Baina barrutu pentsatzen, toma, bizitza sorako trauma sartu dizuet, ja, ba, hemen. Naiz bakarra munduan. Junoain Bilbo autobusez, ikusko zuen. Bai, badakit, esan diezak ezuela, a ber, Alvaro, agian, behar bada, asuntu honen posdata, prostata izan daiteke, ez da? Babai, baliteke, adinak ez du barkatzen, baina, hogei urterekin igual nintzen, beraz, agian behar bada oraindik ez. Bueno, Aitziber, Jon, besteak, nik uste dut honekin nahiko dela, ez da? Bai? Bueno, ba, orduan oain... Komunea jo naiteke behingoz, ja?